Osasun pastoratzak voluntarioek jardunaldi batean bat egin zuten egoitzetan egiten duten funtsezko lana aitortu eta baloratzeko. Parte hartzaileek esperientzia partekatu eta egoitzetan euren ekarpenak egoiliarren bizitzan duten eragin positiboari buruz hausnartu zuten. Asteazkenean berrikuntza batzordea bildu zen seminarioan Lurraldeko Kristau Elkarteak egindako bisitaldietan bildutako esperientziak eta iritziak partekatu eta eurei buruz hausnartzeko. Jasotako ikuspuntu eta testigantzak fededunen bizitasun eta konpromisoaren erakusle dira. Izaskun Andueza misiolaria aurki abiatuko da Ekuadorrera. Bertan tratu txarrak pairatzen dituzten emakumeentzako harrera etxe batean laguntza eskainiko du. Emango duen urratsari begira Euskal Elizbarrutietako misioen laguntza izango du eta gogotsu ageri da topatuko duen errealitatearen aurrean. Bi astetan zehar Donostiako Elizbarrutiak antolatu duen hiriko udalekoen helburua haur bakar bat ere udana isialdiaz gozatu gabe ez geratzea izan da. 35 begirale eta 30 voluntario esker 104 gaztek elkarrekin jolasean aritu eta ekimen ezberdinak egiteko aukera izan dute.